Kaixo. Hementxe, goenan, juntauga, onintza eta bisio. Xoxote aurrian dugula. Hau da onintza, Severio Arretxe, 48 urte, nekoz, eta berez, nik da sorpresa hartutela. Lezon jaiotakue, eta gero 12 urtekin Azpeitire etorriko. Hori da. Txikitatik kirola maite iziozu, eta praktika haue asko praktiko zu, txikitatik ja gurasokin batera, mendizetan ibiltzen zinen gora eta bera. Eta ia lau urtekin txindoki gozen duen. Hori da, hauntzak bezala. Hau pasu. Oie, honintza, esausunez, 12 urtietara arte egon zinen Lezon bizitzen. Da zelan izen zanan kirolakiko harremana? Bai, bueno, kirola egitea betidanik izan dut gustoko eta nire izakerantzako oso urduria naiz. Eta beti barruan daukatan energia hori askatzeko, beti mugimenduan ibili izan naiz. Eta kirola gustokoa bai, eta praktikatu izan dut, baina Lezon adibidez 12 urte arte bizitu izan ginean, eta nire gustoko kirola, futbola izan zala, ez duen aukeraik izan, edo ez genuen neska ginelako, ez zion neskan ekiporik, eta ekipuan bezala jolasteko, ez genuen aukeraik. Orduan jolazten genuen ikastolan, jolaz denboratan, mutil guztiekin, eta orduan neska eta mutien desberdintasuna orain baino handiagoa zen. Nik 11 urte nituelan oso neska gutxi ibiltze ginean kirolean edo futbolean jolasten. Eta ibiltze gineana mutil daitze ziguten. Baina nik oso gustokoa nuen eta egia zen lagun arte ona ere izan dut eta berdi izan dit beste batzuk zer esan duten eta aurrea jarraitu nuen eta futbolean jolasten nuen lagun artean. Baina taldean jokatzeko aukeraik ez genuen izan. Lezon neskak ekipoko kirola bezala eskubaloia. Genuen aukera eta eskubaloian jokatzen nuen. Eta gero, 12 urtekin ona torri zinen, ona bizitzera, eta hemen atiek zabaldu jatzu zen? Beste ate batzuk zabaldu ziren, beste kirol batzunak edo? Hoi da, 12 urtekin, 8. maila itea Azpeitira etorri nintzen, 8. maila da, oraingo DBH-bi. Eta egia dela, Azpeitin, Lezon baino, kirol aukera gehiago genuela neskak batez ere praktikatzeko. Eta orduan, zenitzen atletismon, eskola kirolean atletismon parte hartzen, saskibaloian. Eta 13 urtekin aukera izan genuen, naiz eta gero txapelketatan parte ezartu, baina txirrindularitza entrenatzeko Azkoitiko mutil talde batekin. Eta orduan Azkoitira jute ginean 13 urtekin txirrinduan entrenatzera. Gero neskan taldeik ez zegoenez, karreratan ezin izaten genuen parte hartu. Eta orduan, guztiak ikusik no zabaldu jatzu zen atiek futbolien ekipuen parte hartzeko? Hori da, 17 urte nitula izan zen, bitartean kirol desberdinak praktikatu izan ditut, atletismo, saskibaloia, txirrindularitza, karatean ere aritu nintzen, rugbyan entrenatzen ere aritu nintzen, eta 17 urte nitula, Azkoitian neska talde bat osatzeko aukera izan zen futboleko ekipua osatzeko. Anaitasuna ekipua eta aukera mantziguten Azkoitiko neska batzoi bertan jokatzeko. Eta urte betez anaitasuna jokatu nuen, eta hurrengo urtean Azpeitin taldea osatzeko neska kopurua elkartu ginean, eta lagunonak neskan taldea sortu genuen. Lehenengo neska taldean parte hartzeko aukera izan nuen. Eta hemen, 3-4 urten futbolean aritu ginean, ekipoan, txapelketatan, inguruko herri neskan taldeak zeuden ekipoen arteko partidua jokatzen, eta unibertsitatea hasi behar izan nuenean, Gasteizea joan behar izan nuen gorputz hezkuntzako magistreitza ikastera, eta futboleko entrenamentuetara ezin izaten nuen joan. Eta normala denez, partiduetan suplente ordezko bezala jartzen hasi nintzen. Eta ni oso orduria izan da. Txarto biziko zen duen hori, ez? Txarto biziko zen duen hori? Hori da, oso orduria izan da, suplentzien ordezkoen aulkien egon beharrean, Loyola korrika joaten hasi nintzen, Azkoitira joaten hasi nintzen,
Eta egun horietako batean Diego García zana, azpetiko korrikalari oso ona izan zana, arek proposatu zidan, ea korrikan pixkat serio hartzea nahi nuen, eta horretarako bere entrenadorearekin harremanetan jarriko zidala. Eta hori izan zen, nire korrikako lehen... Astapenak, hori da. Bale. Eta txapelketetan da hasi zinen parte hartzen, ja entrenamendu horrekin, edo zelan? Hori da, nire esan dudan bezala oso kompetitiba naiz, eta entrenatzeaz gain txapelketatan eta karreratan parte hartzea asko gustatzen zait, kompetitzeko gai hori. Eta entrenadoriekin hasi nintzanean, egia da, entrenatzen serioski hartu nuen, aurrerapen handiak ikusten dituen eta karreratan parte hartzen hasi nintzen. Hemen ere, neska izatatik desberdintasunak ere zeuden garai horretan. Zoriontasunez gaur egun ez da pasatzen, baina txapelketatan karrera, asfaltoko karreratan parte hartzen nuen, erdi maratoiak, herriko karrerak, 10 kilometroko karrerak, eta hemen, neska eta mutilak karrera berdinen parte hartzen genuen, baina sailkapenak aparte egiten zidan. Baina ze pasatzen zen, lehenengo mutilai 200 euroko saria ematen bazioten, neskei 50 euroko saria ematen ziguten. Eta hor oso desberdintasun handia, hori borrokatzen hasi ginen, eta egia da, gaur egun hori ekatzen ari dela, naiz eta kirol batzuetan oraindik desberdintasun handi horre jarraitu. Adibidez, futbolean. Futboleko nesken ekipua badugu, lehenengo mailan, enrealean, baina mutilek irabazten dutena edo neskek irabazten dutena ez da zer ikusikan. Eta orain arte jarraitu harri zehozu olako entrenamendu gogorrak egiten? Hor urte batzuk eman dituen, txapelketa desberdinetan parte hartzen, bai asfaltoko lasterketatan, erdi maratoietan, crossean, crossa orduan mendi lasterketa antzekoak zira, baina distantzi motzagoak. Eta zapatila bereziakin ibiltzen ginen, takodun zapatillak. Hor txapelketatan parte hartu genuen baita ere, Euskadiko txapelketak, selekzioekin parte hartzeko aukera izan nuen, Euskadiko selekzioekin Espainiako txapelketatan jute ginen, eta... Tope ibiltzen zinen, orduan? Entrenamendutan sufritu, baina gero gozatzeko, disfrutatzeko aukerare izan nuen. Eta gero behin ezkonduta gero, amatasuna, ama izaterako gogoa sartu zitzaidanean, hor kirola korrika dana utzi behar izan nuen. Orduan galditu nintzen, eta orduan ez dute aholkatzen korrikan ibiltzea. Orduan igerian ibiltzen nintzen, nire barruko energia hori botatzeko igerian, lasai, baina ardunaldi osoa igerien egiteko aukera izan nuen. Umea jaio zen, titia eman behar, eta aukeraik ez korrika egiteko, denborak ezin atera, gero bikoteare korrikalaia da, eta elite mailan, eta behaken egia da, asko entrenatu berri izan duela, eta orain baita ere, neska eta mutien desberdintasuna nahiz eta hobetzen joan, baina etxean egia da, errezago oraindik neska gelditzen dela, umea zaintzen. Eta nire bikoteak jarraitu du, nahiz eta aita izan jarraitu zuen bere entrenamenduekin, eta nik umeak hasi arte, orain berriro, umeak txikienak ekilianek 9 urte, eta besteak anerrek 13 urte dituela, orain naiz, berriro kirolaz gozatzen eta nire gustoko entrenamenduak egiten. Bale. Eta ikusten zaitut hor, dakazula, Domusako txalekoa, finisher, 2022. Hori da. Bueno, konta bapur bat. Hori da. Asfalto ibiltzetik, umeak hasi eta pixkat hasi nintzen berriro asfaltoan korrika, asketiko bueltak egiten, pixkanaka kilometro batzuk gehiago sartzen, eta sortu zen lehengo urtean, Domusa teknik mendi lasterketa azpeitin egin behar zutela, antolatzaileak laguna ditut, eta pixka xirikatzen hasi ziren, menga honentzazu korrikalaia izan da eta mendiko lasterketa da, baina korrika asko egin daiteke eta menga probatu zazu. Eta nik ere ez dut asko behar animatzeko eta mendi munduan sartu nintzen.
eta 75 kilometro dira, ez da asfaltoko 10 kilometroko karrera bat, orduan hortarako beste prestakuntza bat eskatzen du. Eta iaz hasi nintzen, pixkanaka geta kilometro gehiago sartzen, 14-tik, 16, horrena 20, 33. Desnibelakin, klaro, ez? Ja hoitzeko. Bai, xoxotea gora eta bera, 2 aldiz, ernilloa junta etorri eta xoxotea hillo, pixkanaka, entrenamenduak jotzen joaten zera. Eta egia da, lehen urtean, Domosa Teknik lasterketan parte hartu eta gainera bukatzeko aukera izan nuen. Eguraldi txartxarra egin zuen, txartxarra izan nahi dut, bero handi egia. Eta gero ekaitza. Eta jende asko kutsi behar izan zuen, kalambreak eta kalambren gati hankeko mina eta ezin jarraitu. Eta bai egia da, distantzia hauetan garrantzitsua da, korrika egitea entrenatzeaz gain, elikadura. Bai aurrekoa eta baita karreran bitartean. Eta ikuste dut, horre gauzak ez gertatzeko, ekarri oso zela zenbait gauza guri erakusteko zer eraman behar dozuen, ez? Olako mendi lasterketa baten. Hori da, Domusa Teknik, 75 kilometro ditun mendi lasterketa bada, Azpeitiko plazan hasten da, eta lehenengo mendia Arauntza da. Arauntza justu dakau xoxote hemen ikustu badugu eskubialdea. Justo zuaitzak tapatzen digute. Ez, Arauntza da, ikastoratik ikusten dugun mendia, eskubiko mendia. Bai. Hori igotzen dugu eta mendiz gain, Gazume mendia igotzen da, eta Zelatuna iristen geha handikan, Zelatunetik Trintxera, errezialdea, eta gero Monumendi mendia igotzen da baita ere, eta lasterketan erdia Mandubia, Mandubia izango ditzakege. Horreaino, 34 kilometro dira. Handikan Izazpi igotzen da, eta Izazpitik Munua handi, Azpidea Loiolara jaisten gera, eta ikasberritikan azkeneko ginda, pastelan ederrena, xoxote igotzea da. Ikasberrira 53 kilometro gutxi gora bera izango dira, eta xoxotera igo eta jaitsi, 12 kilometro gutxi gora bera osatzen ditugu. Eta Azpetiko plazan gelditzen da. Esan duguna, 75 kilometro dira, eta hor, kilometro asko sartu behar dira, oso garrantzitsua da, baina egun bertan, baita ere, oso garrantzitsua da, motxila, eleman errituzun gauzak. Iaz, lehen esan dutan bezala, bero handi egin zuen, eta jende asko kutsi behar izan zuen lasterketa, hanketako kalambrengatik. Hori askotan pasatzen da, gorputza deshidratatu egiten zaizulako. Orduan, asko neurtu behar da, eatan dezun likidua, ez da ura bakarrik edaten, hau motxila hau da, hau eramaten dugu, hau derrigorra daukagu motxila eramatea, hemen jazten dugu, hola juten geha, eta motxilan gauza batzuk oso derrigorra ditugu, adibidez manta, lesionatu ezkero eta mendian zain gelitu ezkero, hipotermia batek ez hartzeko edo ez pasatzeko, manta derrigorrezkoa da nahi eta nahi ez, eta likidua baita ere. Beti bi botellin, beti emamituko dugu, baina ura bakarrik ez. Hemen ematitugu alde batetik bai gatzak, aldetik gatzak, eta bestaletik hidratoak. Zertarako, gatzak izerdi asko ateratzen duzu, eta izerdiarekin bakarrikan ez da ura ateratzen. Izerrekin gaz minerak ateratzen dira. Eta hori jomarezu errekuperatzen, jomarezu hori osatzen edo barneratzen, gero kalambrik eta ez pasatzeko, ez deshidratatzeko. Eta bestalde, azukrea hidratoa sartu behar diozu, kilometro asko dira, ordu asko ematen ditugu korrikan eta gorputza ez ustutzeko. Janaririk gabe ez gelditzeko, kotxeak bezala. Kotxea gazura gabe gelditzen bada, zer egiten du? Hor gelditzen da, gorputza berdina. Hidratorik gabe edo energiarik gabe gelditzen bada, bertan gelditzen da. Hori pixka, jun behar dugu, neurtzen. Eta hauetako, motxila ematen ditugu, plastikotan sartuta, motxilan sartzen ditugu eta gurekin ematen ditugu. Gero lasterketatan, abitailamentu batzuk egoten dira, frutu lehorrekin, Coca-Cola, edariak, eta txokolatea, txokolatea oso ondo sartzen da, eta azukre hori beti ere errekuperatzen duteko. Eta hor zuzer jateko gelak baita ere, hau entzepeia gelak, eta pastillatan gatz mineralak. Gatzak asko galtzen dira, eta iaz bezala eguraldi oso bero egin zuen, eta hauetaz aparte, ordu betero aholkatzen digute gatzan pastillita bat sartzea. Eta da zuzenean gorputzara juten da, ez deshidratatzeko. Eguraldien araberare asko aldatzen da jateko modua.
bero eta gehiago, likido gehiago eta gatz minerala gehiago. Eta gero, momentu batean azukrerik gabe gelditzen bagea, gorputza behar baino gehiago gastatu dulako edo ez gelako konturatu kilometro batzutan azukrea sartzen, hauek dira gel berezi batzuk, hauek hartu eta azukrea momentuan igotzen zaizula. Da pizgarri bezala gorputza. Gero lehenago gastatzen da baita ere gorputza lehenago gastatzen du, baina momentuko pizgarri izaten da. Eta ben daude desberdinak, hauek dira gelak dira, hauek barrita batzuk, hauek gogorragoa dira, barrita txokolatezkoak, baina aukera asko dago gaur egun horrelakoetan. Bueno, eta horren zer asmo? Badatorria, karrerie, eta? Bai, hori da, horrengo astean, maiatzak 6. Egia esan, aurten izugarri entrenatu dut, kilometro asko sartu ditut, eta horre garrantzitsua da, entrenatzeaz gain, deskantsua. Eta egia da, gorputzari ez diot eman behar zuen deskantsua, oso gustu aritu naiz entrenatzen, oso ondo ikusi dut nire gorputza, baina molesti batzukin hasi nintzen ondela 3 aste, eta molestiakin aurkatzen dute gelditzea. Baina ni egia zen, pixka buru gorra izan, eta molestioekin jarraitu egin nuen, eta lesioa handitu egin zait. Eta ez dakit, hurrengo astean gai izango naizen karreran atera eta bukatzeko. Ateratzeko asmoa dakat, baina lesio negatikan asko moztu ditu. Eta behintzat igual, karrera hortengo basa, baina ez helburua azkar-azkarra maitzeko, baizik eta lasaitasun baten, ez? Egia da, entrenamenduen barruan egoten dela lesioen arriskua, eta gero ez da gehiago entrenatu gorputza asko zobeto egoten da, baina lesionatzeko ere aukera gehiago dago, eta arrisku gehiago. Nire helburua ja aldatu egin da. Lehen oso ondo ikusten nintzen, eta behar bada iazko denbora hobetza jungo nintzen, baina orain ja hasi eta bukatzearekin oso gustora sentitu nintzake. Bueno, paso, konintza. Eskerrik asko. Historia guztia hau. Eta badakizu pixka bat mundu honi buruz gehiago eta animatzen bazara, pixkanaka hasiko ginenak, Eta gure umie, hori da. Eta zuek ere, animatu, pixkanaka lasterketa motzatan hasi, eta pixkanaka kilometroa gehitzen. Animo!